Korean. Papa, ni Fermin Muguruza naiz, Antantia, idolua, liderra, ikonua, solidaioa, eta arranako! Itzurde, madarikatua, ez duzu inoiz, ezer ulertuko! Bueno, ni musikan aspaldi hasi nintzen. Anaia Ferrena etxian hasi zen peñazoa ematen akordeoiarekin. Eta orduan, ba, nik anaia gaztena komentitu, eta korratu sortu genuen. Orduan zehar bideiatzen nengoela konturatu nintzen badaudela herrialde asko kantu bat merezi dutenak. Adibidez, Reykjavik, edo Trinidadito Bago, Washington, Kazajistan, Paraguay, Urdikistan, Rusia, Jamaika eta... Ni liante bat naiz, gauzak nahaztea gustatzen zait. Eta arronago! Goizian ez dut apertsatzen dut, bueno, gaur ze liatuko dut. Ba, musika estiloak. Eta de repente, ba, triki eska, heavy punki, fandango, txaranga, txalaparta, Fadosado, samba trikitrisa, blues trikitrisa, berbena blues, trikitxaranga, esnia eta kolakau. Ui, barkatu, kolakau ez, kakau solidarioa. Solidario, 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 Ez Sri Lanka sandinista! Ni diskoak ateratzea asko gustatzen zait. Baina nire espezialitatea benetan da diskoen izenak asmatzea. Eta orain nire errezeta erakutsiko dizut. Ikusi. Bolonetan euskal hitza sartu ditut eta beste bolonetan herrialde eta hirien izenak. Orduan bukaeran sausitza jarriko diogu eta kriston izena atako dugu. Bai? Ikusi. Edalontzia. Panama. Edalontzia, Panama, sausitzen. Beste bat. Borrokatu. Carcastillo. Borrokatu, Carcastillo, sausitzen, tio. Ja. Beste bat. Borrokatu. Carcastillo. Bai, berriro, tio. Bueno, ba, berdina ateratzen bada, orduan egiten dugu beste gauz bat. Jartzen diogu, ba, DAF edo Revolution, eta orduan ja detetzen dugu dena. Geratuko ditzake, Carcastillo, DAF, Revolution, Sound System, borrokatu. Eskutik egin berri. Ostia. Carcastillo. Berlin. Ni Euskal Marco Pola naiz. Euskal Herriak kanpotikan magina bat gauzak harri ditut. Ba, adibidez, DAF musika, rap musika, sudaderak, bomberrak, biserak, eta txiapasetik txiapas, segundoko azkazaleko infekzioa. Baina, lazai Euskal Herria, lazai, lazai! Zeia, zendatu zai. Katar, Abu Dhabi! Nire ilusioetako bat da Euskal Orkestra Sinfonikoarekin disko bat ateratzea, eta egia esan izenaia pentsatuta daukat. Fermin Muguruza eta Basque Symphony Dub Revolution Sound System Orchestral Tribute of Fermin Muguruza. Fight the power! Rekia! Orain Fermin Muguruza hobeto ezagutzen duzue. Fight the power! Boterea borrokatu, en la línea del frente, ni un paso atrás. Ibeko, resa gipuzkoana, agur!